Haupa ider tekaitz, ia. Badetzin izan den arazue. Arazu esan da... Ia. Bueno, horrekitxio gara, bera, dodo. Bueno. Haupa, ia. Arazu esan da VPN atokin ditela martxan. Erraixapena. Bueno. Basauzie... Bai, arazu esan da... Hori okin jotela. VPN bat erraixapena. Orduen, ba... VPN-etik juten zen da seinali eta esan izan ondo. Oin ondo dabile seinalista. Beti ingotia. Bai, oin ikusten da. Bueno. Oin ondo ez da, vale. Ba, kanbizen got. Eta, asko gara... Bai, delaie hori normala da. Perdón por el retraso, barkatu atzerapena, betikules. Ez da, konsol ikusten badan. Konsol ikusten da, ez da? Vale. Bueno, hemen dakotez script batzuk eta erakuskot Mola erakuskot hemen dakotena. Vale, hemen ez da piarra hemetereko apes. C CD Vale. Han ditxuteko letrak dinoz bizta. Zelan ikusten zio holan. Joder. Larrategi, ondo ikustezu? Edo handiz auguzuie, edo... Edo bueno. Ba, beste barik, ia. Egon nahi egun batzuk frogak eta itxen, eta bueno, ba ikasku, ba zelan egin FFmpeg bidez, zuzeneko gitzen duitzen. Lehenko hau gutxuten erakutsi da, pentsen dut, montata dakotela hau. Vale, hau dakot hemen karpetan montata. Beste baten igirikot. Hemen dakot, hau da disko gogorra dakotena. Disko gogor esterno bata. Eta hemen dakotez Dragoi Bolako, ba, pelikule danak, ez da? Bueno, pelikule danak. Dragoi Bolako... Zelan da... Kapitulo danak. Bajautez. Zelan da... Euskal Enkodintzetik eider gorok emin jau zeuzer, ez dakitxe eider zidatxizu medana agertzen da asterizkukaz. Bueno.
Dragoi bola. Guazen lagunok, amestetean, dragoiaren bola ia batean. Orain badakit, nondo zuloan, dagoen. Bueno, ba hori erroi usta. Gauzi da, baguzen ona, mega, pentsat, hau gala. Bueno, hau deskargakot. Zeuk ikusteko gozetxu bet. Bueno, hemen da bajaten dau, hemen da hortan magozen mega. Hemen dako desenak, diez, injot HD-era pasa, HD normalera, 720 eta bitrate da mi eta bosten bueltakue. Eta FPS-ik 30. Eta bebai zer gizu dago, bueno, jup laren da hogei, bai hori betiko da. Dragoi bola zetan abe gongo da, tranquilagoan. Bueno. Eta audizu dakot, 128K, AAC, importa lau mi eta egun. Vale. Ba, hau ja deskarga dau. Eta honen ikusten badun, honena da, 720 bider bosten da bera hori. 6 chip eta 25 FPS. Eta 7 sortxiren bueltakue. Horun zein jot, irukorra gelat ere bitxe, hau badan sortxiren bueltakue, 720 pixeleku, esango da, 1228, vale. Beste barik. Ez dut kalidade bi hauen, orduan, ze pasan da, Twitchen, zelan da, streamieteko, petxot 720 gaz ondo dule. Ja, txiki jauegaz, bueno, orduan zein jot, 720 pasa. Ze pasan da honegaz bebai, 25 FPS etara dule. Eta Twitchen gitxienez, 30 FPS etara zunbide. Zeitxik, sostantzien, esaten dau seinali ez dela establia. 25 FPS etara honai emititen, berori hau dauelez, eta naiz eta zuzeneko ondo zuen, Twitchetino ez dela establi, eta orduan, bada ez bada, hori mintzot. Zeran dago izena... 30 FPS etara. Orduan, hemen dakot, zein jote. Vale. Jotena da... Ekaitxira asko guztan datxon PHP-en scriptbet. Eta egin jotena da hartun fitxategizek. Eta komando bat pasa. Zetako, scriptbetitzeko bidizo danak hartun eta pasateko negu den formatora. Hau da. Hemen ondizen fitxero danak, formatu gaz 00 bat .mplau, virtutes 000 bat mplau, 002, eta haula. Eta eskribite barrundakoa da, hau. Intzutena 00 bat, dana originala euskal enkudintzekue, 30 FPS etara pasa. Tamainue HD 720, hau da kodeka, libxb6 lau, hau da MP lau, bitrate 1300K, zelan dugu izena, audizun formatu AAC, egon dago 18K, eta 4100 hertziotara. Eta AC2 da estereo. Pix FMT, Jub, 220, hau
pentsen dut derrigorrezku dela bat bizmogietan da ikusteko, eta, bueno, ni beti ikusi izan dut eta beti minintxan dut. Da preseta. Preseta da zelako kalidadiagaz pasa gudun ez da. Dauz, ezberdinet dauz, baguzen FMPG, MP4 presets. Hemen ongo da dauz ultra fast, super fast, very fast, faster, fast, medium. Hau da, normalin SR-in barik mintzen dara, slow eta very slow. Nik ez dagotela presik, hau pakait, bueno, amitik ja zorizonak. Nik very slow hartun dut, aldanik eta hobien enko dieteko. Eta tune, da, hori, zemotatako tuneu gutxago niminiz da. Ezberdinet dauz, eta topan hauen animation, animation nimintzaten eta listo. Tune, bestatxu dauz, film etxan dut, tune, ia zintzu dauz. Ia menos, petxot, hamen ikusi, film, dauz, film, animation, grain, still image, ez dakiz zer, fast encode, da zer latency, bueno. Haunek erabilitxe, enkodie dut. Vale. Oin, hain antxator politxe. Zelan, streamiten da Twitchen FMPG bidez. Aukera bidauz, bi ikusten dutez. Alzukin bidizu hori, zekusun formatuen, eta emitiduala juenenko dieten. Hori aukera bata. Eta beste bata, neukin jotena Twitcherako prestatu bidizo danak zelan da, emititeko. Zein baten abantagi da, zein bestin desabantagi. Baten abantagi da ez zule itxaron biharre zer emititeko. Desabantagi da, CPU eukengo zule euneko eunien zuzeneko danan, orduen. Da bestina da, desabantagi ez dako zule ezer prest orain txureko, bai ez bakozun prisik, hobeto da, ze CPU-ek ez da biharrik. Bakarrik hartu midau bidizu eta play baten motilez. Informazio bota. Orduen, nik intzot, bigarna aukeria. Horro nintzoten gauza bakarra da script txikitsu bet. Vale. FPS-iko geta marri mintzot. Igual, derrigorrezku ez da, zelan da origenan ja hogeta marra FPS-etara due, orduan igual hau ongoleki de igual bebai zelan da sobran. Bueno, edo estoy mintzen edo dan alaku. Vale, hemen nintzotena da, vale. Supuesto que hice sin llegar a cuchillo, bueno. Por culo, o sea... Bueno, beste barik. Bidune da servidora. Da servidora jakitzeko zein erabili. Hemen dako link bet. Eta dinotzu... zeure zerbitzarik hobienak edo zerrendatute. Borra hemen hartu ngoleki du lehen nakarrena, hau. Eta hemen imini. Etxo barreina dela ez da. Bai, barreina da. Gero, stream key hartu miko sandun. Hau dana.
hemen dago, clave de la transmisión principal. Kopitzeko lekidu. Eta hemen pegako lekidu adibidez, eta hau lako oso zer zango lekidea. Gitxi gora bera. Vale? Orduen. Nik dakot prest ametik. Vale. Ingotena bapurtxu bet, apurtxu bet, emini... Vale. Politxo. Bueno, politxo edo... Desglosa ingot, apurtxu bet. Hau igual, ez da derrigorrezkue. Orduan kendu ingot. Toma por culo. Tantxim sartu ngotxate gero. Baina, kendu ingot bai. F da formatue. Ingune da konkatena. Konkatenaku hau hemen dauen zerrendio. Eta hemen dauz fitxeruek gutxik eta bera sartun da. Save 0 da, bueno, izenak esan bidizela pentsan dut ezin izela emini paz absolutuek, hor nago galken duingot geroko. Eta Streamloop da Streamloop minus bat da behin da barriro bazten dela. Hau da, hau debelist amaitxut daniko, barriro asko lekide, azikeratik. Trin, bale. Bai, hori ontsak adatukot, segurun ez da ibilko. Eta kodek kopi, etxagu gure pasa streamine dauelez, bidizuta hauselez pasakuz. Ze printzipioz, dan eta huz, 30 FPS-etara eta HD. Eta FFLV, hau streamine etxiko derrigorrezku da. Eta horremen, sartungo lekidu, serverra eta streamen keie zelan da urrelien hemen atzin sartun dut. Da honegaz ja listongo lekide. Ez da itxago asaltu bauten, R da enkodin ezuteko harineu. Ze FMPG erabiltzen da enkodieteko orduan, klaro. 10 minutuko bideo bat altzu enkodie minutu baten. Honegaz itzen du denporien playemotin simulazio bat bideo baten orduen jungo lekide normal. Segunduro bat, 2, 3, 4 elakide hartungo berak eta konpotentzi dena horretanak enkoditeko. Streaming itxeko hau derrigorrezku da. Enkodieteko, enkodieteko hau horretok entzima zuen, edo espazuen erabiltzen. Bai, streaming itxeko hau derrigorrezku da. Hau da derrigorrezku. Bueno, listo. Hau da dana. Horren ingotena da, hemen, debe listen imini zerrendatxuet. Ingotena lehenko gauzie, bale. Hemen dakuz pelikulek. Orduan ingot. Lehenko kapituloko pizeko geure hor. Screenbass, Twitch. Bueno, barrentxe. Bat. Eta bi.
Vale, kopitxo diskora. Sortuko zen lengul eskarpetie, eta... Hemen sartu gotez. Hemen dauz pelikule bizek. Eta ningotena da oso... Kopi. Ingotena da... Ez imitxiko dana, hartungo zatitxu bet bakotxatik. Eta hemingo txate, adibidez, haulan. Parkatu, txate gioni. Hau da, ingot kodek bardin erabili. Hora, dana. Bai tamainu esen FPS-ik eta hostidanak, eta bitrate eta hostidanak hartun. Eta diez, 10 minutuko 20 segundu hartu gotez. Hartun dauz. Eta bigarren agaz behin got, bueno. Hemen dauz, bakotxak... Hau da, hemen emetu F-Play 0 bat. Orduan neure etxera. Neskazarelako eramango zaitut, Vale. Hemen dako tau. Vale, bigarrenetik hartu got. Bigarren bidizotik. Itxasoa zer da? Hau da, bigarren kapituloko babez zatitxuet, 10 segunduko, vale. Vale. Eta nigoten hau aldatu. Haula. Hau da, DB00 bat. Hau nebizu bakarrik udoz buklin sartun. Hau nebizu sartun duz. Espadun gure buklin emini, bakarrik esango lekide hau emini, hau kendu, eta listo. Amaitxuen da nieko bidizuek, amaitxutzen da. Buklin gudule, hau sartxin txagu. Bueno, oin ningotena da, oinikotena da Twitchen dakot beste kontu bet lehen sortu dut eta ja logien gonai eta ahi albauten transmitidu bertan ja. Eta, bueno, ikusingo martxan ia ondo badabien Badaitz kameri minotela, bai, bueno. Saben... Vale, Txelogieteko korrero eta sartu mina eta, bueno... Apurtxo bet... Txau zondo txuet, Ia. Hemen Twitch login bifikaten kode, trakatra. Vale. Vale, Twitchen hau ja, hau sarratukot. Eta, bueno, martxan goz barriro. Bueno, hau ez dakiz etxiko nien jazten. Vale. Fear no evil, or... Vale, hemen gauz. Vale. Orain, hauna nuen.
Eta, ia... sortu dut kanala ditzuten dena Siztal. Eta hemen dakot. Primary stream key. Vale, hau kopizekot. Eta ingotena da Twitch key. Hau da neure Zitalkona. Ba, emingo txat Zitalko key. Hau da neure lengua. Eta orain ingoten hemen pega. Kendungo txuti hori. Sortuko de beste bat. Deitzuten dena Siztal.key. Vale, esto es copies, hijo de la gran. Eta, mira, barrio saiatuko nahi. Coño de la verga, Bueno, listo. Bueno, ba... Kopizo eta aukeize. Eta... Ba, bogoz, probaten. Orain ingotena da, hemen, Twitchen, SH nimini... Hau esan biharrien. Ba... Hemen alda imini keize normal, baina, klaro, zuzeneko itxeko eta... Keizek eta ikusteko pantaien, ba, hau puta mierdin bidot, baina, bueno. Eta guzen, ba, probaten. Ia zer dinoskun. Vale, printzipioz martxan dau. Eta ba guzauna. Siztal. Siutal. No dispone de conexión, güey. ¿Habito me dado? Bai, zelako ez, hemen dakot. Seguir, txo. Sí te la está transmitiendo. Ver ahora. Ya. Aizu, zer da itxasoa baina? Intxaurroskol bat entzat putzu handi samarra izan behar du. Aizu, nahi alduzu itxasoa dela korretara eramatea. Benetan? Zer esaten ari zara? Egon pixkat. Mundutik aparte bizi baldin bada, horrek esan nahi du, mutiko horrek. Indar hori eder... Itxasoa zer da? Aizu, itxasoa 120 kilometro galderantz dago. 120 kilometro esan duzu? Aizu, zer da itxasoa baina? Intxaurroskol bat entzat putzu handi samarra izan behar du. Aizu, nahi alduzu itxasoa dela korretara eramatea. Benetan? Zer esaten ari zara? Oina bai entzada. Vale. Eba ingesta, vale. Beste hau esaten got. Bueno. Ba, martxan da biela ikusi zuia. Ingotena da... Lehen injune da satize hartun barkatu. Satize hartun ingotena da conversion failet. Ez da txikizi da? Bueno. Beste erabatera ingot. Bueno, barri ingot hau. Vale. Vale, ingoten hau hartun. Da, kodek kopin biharrien. Zaize koño dinozten, honek txingauek. Gioni, 00 bat.
score, ez dakiz, hosti. Vale. Vale. ¿Qué coño pasaba? Txartoko piso debe ser. Ah, txarto da hemen. Joder. Es que... ze coño diños, txo. Ia oin. Vale, oin bai. Vale. Estan existitzen zan fitxerutxo, da ni bertan ego nahitzen, bueno. Inguna beste froga bat behingu. Ingune da hemen. Beraut dragoi bola emini. Beraut dragoi bola emini. Baien kodieteko segi duen. Ia zelan portatzen duen. Vale. Imingo txat original 0 bat. Ez dakiz itxitardaten duen horren beste 20 segundo pute da hartzien, baina bueno. Barkatu batxerapena. Original gangsta. Ia, batzutan segunduk hartzin ditzeniko, edo batzutan tonto gerratzen da. Asikire, kargatik gozaten datxo. Behin azten da nikoen kodieten ondo itxen dago. Basiketako nik ez dakiz ze pasen datxon. Bueno, hartitan, hau kusku zer dan. Petxat kolorin zeu zerra dala. Jup. Bueno, ba, kolorin zeu zer da, bale. Dauz, vale. Bueno. Droga gogorra nitzeko. Hau parkakuso. Ia moztuzu. Bai. Oin denporatxo. Bueno. Gauzi da hemen ja kodie dauela. Eta aldule bota barriro... Zero bat, 0-0 bat, 0-0 bi. Vale. Amendu ya.
Oin zeuzaz konfineta, joder. Bueno. Boin dakuz bidizo bizek buklien. 10 segundu dakuek. Itxasoa zer da? Dakusten zuen moduen, Itxasoa 120 kilometro oin hobeto duen. 120 kilometro Zelen ez duen kodie. Aizu, zer da itxasoa Hori naiz baina? eta sadibet hartun bidizo oso batekue, enkodie bide, Aizu, nahi enkodien duzu bide. itxasoa Zostantzien delako horretara eramatea. itxeko Zer esaten ari zara? enkodie bako hori, emisio bat, ez da gutxen ondo. Hola, nobetu itxen dago. Bai, 20 segundu minut ez da? Itxasoa zer da? Vale. Aizu, Ondo, itxasoa 20 segundu. 120 kilometro galderan dago. Bueno, kakurso, animo eta osatu eta hosti danak. Intxaurrosko batentzat putzu ongi samar Arte. izan behar du. Aizu, nahi duzu itxasoa delako horretara eramatea. Benetan? Zer esaten ari zara? Hau da bigarren zatiz, Ikusten zuen moduen ondo du, Ia. Iruta maus garrauten dakot CPU-en. Itxasoa zer da? Iruta maus garrauten dakot, eta oin ingotena da. Itxasoa 120 kilometro galderan dago. 120 kilometro esan duzu? Aizu, zer da Estopiar, itxasoa baina? Intxaurrosko batentzat putzu ongi No, samar estopiar. izan behar du. Aizu, nahi duzu itxasoa Eta delako ingot horretara emisioek eramatea. endu, Benetan? Zer esaten? eta gu esango lekide... Hau hori izango lekide... Ba hori. Bidizue dagoelez botatia. Oin ingune da, hauen biharrien... Vale, hau dana da, bardina, behau kamizengu. Eta hemen, sartungo txakune da, vale. 30 FPS-etara gudot. HD zazpio geire. Bitrate bidizuna gudot. 1000 Bitrate audizuna gudot 128K. AR esan. 4100 AC bi hau jupena ez dakitxo ondo. Orduan hemen bitukot. Bueno, ez bertan dakot. Joder, si bertan dakot... Preset very slow, tune animation, vale. Hor ingo txatena da, hau dana pasa. Parkatu. Twitch encoderi. Hau da, hau puta mierda dana pasa bitxat. Baie, hemen, presetan, etxaten bingo very slow. Hemen bingo txatena da, dauen harinera. Hau da. Dauen harinena, eta da... Ultra fast. Preseta. Horremen, ultra fast sartu ngotxat. Eta... Hone danak endu ngotxatez. Eta oin ikusku... Zelan nintzen dauen? Bale, DB liste aldatu ingot. Eta hemen esan dudala original 0 bat. DB original 0 bat, ez da? Bai. Orduan ingot, bas Twitch encode
Hogeita bat FPS-etara. Hau da, ezin jau amon, ez dago moten. Ez dago moten. Orduen, ia ze pasaten da. Ia zer ikusten duen. Ultrafasten, ez dago... Txorrik ederrena, gure mundua birla bata. Hogeita FPS-etara duen. Osten duta altxore eder bat. Biotzean badut nik ametxon ederri. Bai, hau? Eta euskirik distiratsuagorik. Guazen bihotza betean, aurki dezagun. Guazen. Tximistaren bidetik dragoiko labia. Itxaso eta lurrez bihotz bete ametxez. Trantzorra geuretzat izango da. Ekin lagun bideari, sondokurekin ez da beldurrik. Zeru goian naiz lurrean, egan edinez laster altzora dugu. Goazen lagunok, amezpetean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nongo zuloan, dagoen altxorrik ederrena, gure mundua. Justo, hogeita bost FPS. Ah, bueno, vale, itxon, se igual lo niño... Eso niño cagada mando a tingo salaten. Aintzina, oso aintzina. Inork inoiz ikusi, Claro, inoiz badaiz ezagutzen entzina duen arazua. garai misteriotsu batean. Mendiaren barrenean, Kenengo da? hiritik hainbat eta hainbat Ez, alazu da. Amen. Ah, kakasarra. Joder, es que hogei... Vale. Amenen kodin hau dakotela, RE. Eta oin ikusku zematera duen. Ez baie, vale. Biotzean badut nik ametxon ederri. Errosoie. Ta ez da eguzkirik distiratsuagorik. Oazen bihotza betean, aurki dezagun. Ez derrigorrez mire, vale. Aurre txitu gota uste FPS-etara. Parkatu. Tximistaren bidetik dragoiko labia. Itxaso eta lurrez bihotz bete Agondo dau. ametxez. Trantzorra Bai. geuretzat izango da. Ikuste zuen moduen, hau nino martxan duen. Ekin lagun bideari, sondokurekin ez da beldurrik. Zeru goian naiz lurrean, Zenbat okintzat? egan edinez laster altzora dugu. Listo. Kendu datxo, hau patazioa, bueno, barriro emingo, eta bueno, ikusten zuen moduen, nahiko ondo zunde, enkodine, berronda piku FPS-etara zunde, orduan, bai. Ia gauzi da, ia ez da zeu zer potentin bideuena. Osa, hau bidizo txiki beta da handitxuti bakarreta. Orduan, bueno, bosten da berrogei petik zazpiren daugeira pasati, bueno, ez du pentsaten, da ganera preseta sartun de animazioen eta talan. Be, bueno, se pasa. Vale, hau beste non da, ezta? Vale, hemen zango da. Hor. Powermonger, bai. Bueno. Ze pasan da oin? Claro. CPU berotuten dule. Hori da arazue. Da honegaz, bueno, askorik ez da berotuko ze berronda pikure aldagon. Orduen, ez dako arazorik.
hau itxeko. Altxore eder bat. Bihotzean badut nik ametxon ederri, ta ez da eguzki Probain gu beste mistiratsuago bidezo bi. Guazen bihotza betean, aurki dezagun, guazen. Tximistaren bidetik Adibidez hau. dragoi polabia, itxaso eta lurrez bihotz bete ametxez, tantxorra geuretzat izango da. Euskaraz full HD. Ekin Adibidez hau. lagun bideari, sondo gurekin ez da beldurrik. Vale. Zeru goian naiz lurrean, egan edinez laster altxoratu du. Gozen lagunok, amez betean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nongo zuloan, Ingotena YouTube dele aktualize. gure mundu hau irla handi bat da, Vale. ta hortxe posten duta altxore bere bat. Don YouTube dele dingo txat, ikusi erain zentzu formatuta usen bajateko. Vale, eta dinoz, Aintzina, oso aintzina. Inork inoiz ikusi, Hemen dago. ez inoiz ezer entzun ez duen garai misteriotsu batean. beron da brota Metiaren sortxi. barrenean, iritik hainbat eta hainbat kilometrotara, mutintxo bat bizi zen. Bera bakarrik, lagun bakartzat, ama natura zuela. Joder, YouTube DLP. Esto de duten. No, betira beti izan dut YouTube Bulma to DL, Son Goku. Bueno, hemen ikuste zuen Son Goku japoniarrez. Lehen atala, Bulma eta Goku. Bueno, ez barrentxe, honegaz. Konsoli bakoten barrentxe. Kaixo. Egunon. Apa. Oraintxe. Vale. Jo, bako, movimentu, esto pentsa famoso izango zenik. Ja, bai. Be, bueno, beste barik. Joder, lauko modo... Berrogot... Kara due. Bapo, eginda dago egurra. Hau gozea daukadana. Eta... Bueno, ikusin goia. Ze gauza barri dakarz, edo zer. Ingurunetan izan behar du derrigor. Vale, split chapters, beton dugu zu. Akorren zela ekaitz, ogote zela beste programa eta huitz izan dauna? Ba, igual zuri honek interesaten zu, ezta? Bestik YouTube delek ez du pentsaten dago dakonik. Aitona, janari bilanoa. Vale, instalen gu hau. Hau gauza bitxia, dizdizekin du alametxegin ote dut. Aitona, zerbait gaizki egin dut ala? Joder, eske pipegaz espadanek ez du instalaken. Eta altxo un popatik, txo. Bueno, hau, probaku. Ja. Zer denbo ote dut, lego egunean hartzokela januen eta... Ara? TDP. Hauxe gozoa.
Vale. Ia se la bajatzen dagoen. Bai, ederki. Ze hostia. Larra egin ez da baja. Hara, harrein bat harrapatuko dut bazkaltzeko. Joder, txo. Osea... Ia. Txingua duketan lasta jango. Vale. Hau, Harrapatu dut poparik hartze. azkenean. Arrantza ederra! Ja. Arrantza ederra! Vale, full HD total. Oin probaku gatibuna. Gatibuna. Ia zelan duen. Itiduta mazortzi grauden da ja. Ama, zapaldu egin dut. Vale, hauken duen jo. Ai ez, ni ez mesedez. Eta, Bizirik zaude? tita benetan, txo. Joder. Altxegon YouTube delari popatik. Eta, bueno, Itu, gauza bat ingot. Bueno, ez, por culo. Ia. Bueno, bai, ingot. Ia, zelan da. Bueno, hori gire ingot. Ia. Ba, gatibun nau bidizue. Pasakot 0 bat web emera. Eta, bueno, hemen ikusku. Ia... Stream loop ez dakiz zer, eta hemen... Hau, debe listi mini bihar, nimengo txat. Halan igual. Bia kusengu. Joder, hablo ancho. Vale. Sí, coño, mintzat bestia. Hola, ¿está? Sí, coño. Ah, vale. Claro, bidizu hartu noz, besto ez hartu audizue. Kau en la puta, txo. Ah! Vale, ia... Video only, vale, Joder, claro. MP lau... Bueno, bakusengon. MP lau bajatu. Video only, vale. Eta gero audizu sartu motxagu. Berrunda, ez, egun dago tamazazpi. Bueno, ez, webemi hartungo. Zuzer ezberdin esateko. Hau da, webemi badaku. Vale.
Orduan, audio bajakot. Audio only, vale, hau da. Ez. Audio only hemen dago. Adibidez, hau, opuse. Berrenda berda maike. Opa, txo. Zelan? Berrenda berda maike esan dut ezta? Ba... Vale. Orain, gizt zital. Gure... Yeah. Vale. Vale, pentsalik hau dela. Bartu ngot. Eta sartu ngotxagu... Joder. Vale. 0 bat punto opus esan da, edo ze koño esan da. Puf, nahi goraten. Berrenda berta maik esan da. Vale, opus. Ba, opus esango da. Vale. Esan du, vale, hemen sartu gotxat. 0 bat WebM eta 0 bat opus. Vale, inputs bit duration, ez dakiz zer, vale. Eta, bueno, WebM mingo txat. ¿Qué coño dio? Está sucho. Stream está aquí, se hosti. Joder, me toque los putos cojones, chu. Mira. Esto es dichen, Vale. Beste ere mate, llevako tenematik. Ja. Zelako pikadiegaz da, hau. Kaskau da audio mixing. Bueno. Amen dau. Vale. Toma por culo. A ver, hau, y sartun, ni filter ni pollas, venga. Hau gala el mismo chat. Se coño mincha también. MP lau es. Web M mismo chat. Vale. Web M.
ikusten moduen, bitu. 7 FPS-etara du. Zelako pikaiedako honek. Ekaitzek, bitu 25 gradu. Bueno, ez da asko. 28 ja. Zelako pikadi ekaitzek, ez da zelako nin jargik zuzeneko eketxo. Ez que aspaldizon, txoa, zer daba, zelako pireruek, Baya estafatxo. Bide batez ilargi izan hostie Dark Souls 3ko DLCiek total ondo dauzela. Ia. Dark Souls 3ko DLCiek izan hostie oso ondo dauzela. The Ringed City dago, pentsen dut. Bueno. Hau behi jolastu biko zule lengue. Orduan, venga. Hasi espabile eta... Da, venga, txo. Arrote. Ostantxin galdeungo zuri. Fanak zauz galtxin, ja. Bitu izan badaben tardaten. Txabal, dago zinetekin. Txema tardako dagoenek, txo. WebM Zebat Opus Vale, listo, koladau. Puta madre. San Juan, bezperako gabaza, Badu, goiaz. Vale. Listo. Honei eltxamon popatik. Hau kendu. Vale. Oiningune da hau. Twitchen kode. Eta hau mini biharren WebM. Eningu gatibu. WebM. Eta ia zelan portatzen den. Gatibukue enkodieten zazpio geire Twitcherako, vale. Ze koño pasen datxo ointxo. Vale, pentsan dute zein jelaik nolan, hain fresko. Ez jaun andreok ezin lehan abolon ezin jotegin. Joder. Ez gauzi da, bueno, beste barekin bat. Ongo da hortzi baten bat. Hau adibidez. Free download bat. Vale, gana punto mob. Vale, y ese coño dan. Baja dau. Vale. Joder. Ametik urten ningot, ametik pegai. Irute meletxik gradu, vale. Fresko. Hagen emingot,
Example mob. Ze coño sos kontaten? Vale. Vale, claro, es que parkatu mongolitu nahi. Mongolitu nahi. Orduen mongolitu nahi lez, ba, zebez. Claro, bako teni minze. Ebri, zerrenda batala, claro. Perdón por el retraso. FPS, 23, 24... Cago en Dios, ondo aguantaten honek cabroiek, es que... Bueno, ikusungo ya zelan da bien. Perdón por el retraso mental. Ya. Venga, zuzenean, txo, venga. Ikustezin moduen, hau jagota bostera du, Hemen du, Hogeta bost FPS. Ikustezin moduen ez du, ondo. Bueno. Ja. Lau kara edo ez dago, zeu zer. Vale, mingoten da hemen lau kara. Zitalko. Diametik zeu zer badauen. Vale, i hau. Berrota mazortzi mega laukara, eta nik, ze koño. Example B, ja. Abagur. Vale, badantza, laukara, vale. Es que pertseta ultra fasti minge, claro. Ja. Amala, hogeta piku, hogeta bat, hogeta edi... Hosti, joputi, aguantaten dago, Kauen dio, txo. Joita mazortzi gradu... FPS-ik hogeta iru, mazazpi, mazortzi, meretzi... Bueno... Hemen du, Zazpi hogeire, laukatik zazpi hogeire... Ja. VLC ducharra, ocho, no me jodas, ya.
VLC duet, bueno, bitu zelan duen VLC. Hori etxo. Behar hau duela beto hori baino. Bueno, ikuste zuen moduen. Hau martxan duen. Eska guztiz edatxo. Bueno, ikusi du moduen aukera bidauz. Bitu larogeta batera izan daz. Horun, klaro, honek babako beran eragin bai. Eta adibidez, ja. Emingo txago, eske, klaro. Ja, 3.000 emingo txatez, eta txat emingo ultra fast. Emingo txat beste preset bat. Normala emingo txat, medium, eta ja se pasaten da. Twitch encoder. Ia bain zelan duen. Ja ama sortxin duen, jaztu egota piku. Full HD, txo, beti. Full HD, buto, iargin, ata kontu iargin zuzeneko batala, 15 FPS-etara. Oi, mieta laro gehidinoz. Ze koño. Bueno, ikuste zuen moduen zuzeneko eden por guztizen paraten da. Ezin ze. Orduan, klaro. FPS amalau, bueno, ez dakitxe kenduen jote. Bai, hori. Zakeko zuen hemen. Hau zen jemini. Eta hori mira egitxeo. Beintxet, hamen ordenadoran, Zede... Hau ordenadoreko itxa haue, ventiladoreri bestako. Bueno. Hori izan da dana, gehitzen bat. Apurtxo bete, alan... Zenba denbora darugu. Ez da hitz, ordu bete da darugu, ez da? Ez dago dira, bai, live, ordu bete eta lauren. Ba, hori izan da dana, ez dakitxe galdera ipako zuien edo zer esateko, edo zer. Ez da txin bamen itxiku. Nik neuk nahi zaudete lelauen kodi eta... Lelauen kodi eta gero... Hemen zerrenda baten imini. Eta listo. Eta beste barik. Hauri da dana. YouTubera izango tela eta, bueno, beste barik. Seguke biltzeko. Batez be, hau zuzeneko dau dediketa Euskal Herrin koditzen txako eta pantaiak euskaraz txako. Eta bebai, kaitzen txako, ze bizar da beran egune, eta, bueno, Django... pasteltxu bete bako txabarren etxien, kontuzko bitegaz. Eta orain, salvame komentaku. Tele5 en directo. Esan da, Fotokal TV, ez da? Eta hemen dau... Hemen dau Tele5... Hostia, ondo azten gara, txo. ¿Ya un trailerra? Escribimos solo en cines. En el mundo impera la corrupción y la avaricia. ¿Alguna idea? Vamos.
Mientras los gobiernos esperan órdenes, nuestra gente entra en acción. Es hora de que los caballeros seamos golfos. Nunca bebo de servicio. The Kingsman, ya en cines. Bayer presenta Adiós síntomas del resfriado. Esto es Propalgina Plus, un remedio eficaz. Esan duten nire zuzenekutan ez dela iragarkirik, eta bueno, ez da gure iragarkirik. Orduan adeu. Ez da, ezin jatin raide horreri bez, zelan dugu izena Telecinco hori bez, joder, kauin dios. Ez da inor bez, ez da? Twitchen. Zuzenekuen. Ez. Titanic zital con komentai jokaz, bueno. Vale, etxo, ala, juna faizaten danok, eta beste barik. Urrengotan ikusku zelan automatize ordu jakin batzutan eta egun jakin batzutan horrek zuzeneku, bale? Venga, txo, urrengor arte, Gabon. Sí!